Kaixo eta ongitorri guztioi datuetatik tiraka saioaren atal berri batera gaurko honetan ere, datuz bizipenez eta analiziz betetagatoz eta gaurko honetan bakardadeaz berba egiteko. Bakardadea izango da gaur jorratuko dugun gaia eta gai horren bueltan bi ikuspegi landuko ditugu. Bakarrik bizitzeaz hitz egingo dizuegu, baina baita hautatua ez den bakardade sentimentuaz ere. Batzuetan lotuta doazen edo erlazionatua dauden bi ikuspegi, baina ez beti eta ez derrigorrez. Eta beti bezala, hasteko eta behin, amu moduan datu bat. Euskal Autonomia Erkidegoan, biztanleen 13,18 bakarrik bizi da. Bakarrik bizi zara, lagunekin, familian? Bakarrik. Familiakin. Momentu honetan nire aitarekin. Ni familiakin bizi naiz. Eta inoiz bizi izan zara bakarrik? Ez, nik ez. Bikotekidearekin, bakarrik ez naiz inoiz ere bizi izan, eta ez litzaidake gustatuko bakarrik bizitzea. Bai, neskiak inasi aurretik bakarrik bizi izan naiz, eta, bueno, esan denbora asko izan, baina ventaja desventaja, ez da hit, desberdina. Ni oinarte ondo, 10 urtin bakarri nago, baina gainin dauzke eta labak, Orduan ezin leikeke jau. Bueno, gaztia izaten basa, hobeto, hitzen duzu zure bizitza eta hori, baina, bueno, bakardadia diferentia da, edadiakin eta hori eukitzia ja ziero diferentia da. Behar du, beharra, gauza mordoa eta orduan behar dute jende inguruan. Ez naiz inoiz bakarri bizi. Bueno, ventaja bazkenean zure norma euskazu, zuk aldozu inauzuna, eta desventaja igual bakarrik sentitu alzala. Momentu batzutan gaizki zarean ezin duzu laguntzazkau, familixia, hor gertuan daukazula edo lagunei edo. Depende, nire ustez txarroa bizitza igual pertsona bat bakarrik gaztoren arabera, igual gehien bat gazteen inguruan ez da komen igual diru oso gutxi bali maukazu komeni igual beste pertsona batzuekin hartzea, igual gastuak partekatzeko tola. Eta inguruan baduzu bakarrik bizi den beste norbait ere? Bai, lagunek bakarrik bizi dinak, alargune dauzke. Ez momentuen ez gogoratzen. Bai, nire alaba bakarrik bizi da. Nik ez. Ez, bakarrik ez. Ni dakitela ez. Esan bezala, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan biztanleen 13,18, 13 pasatxo, bakarrik bizi da. Hasiera baten ez dirudi oso datu handia, baina ondorengo kopuruek akaso beste ikuspegi bat emango digute. Eusko Jaurlaritzaren ongizate, gazteria eta erronka demografikoaren sailak egindako azken ikerketaren arabera, lehenengo aldiz gehiago dira pertsona bakarra bizi diren etxebizitzak, seme-alaba dituzten familiak bizi diren etxebizitzak baino. Hala, 290.000 etxebizitzatan pertsona bakarra bizi da Euskal Autonomia Erkidegoan. 299.000 etxebizitzatan aldiz, seme-alabak dituzten familiak. Eta horrek esan gura du, etxe bizitzen 31%an pertsona bakarra bizi dela. Bilakaera eraberean, goranzkoa da 4 urtetan pertsona bakarra bizi diren 27.000 etxe bizitza gehiago zenbatu dituztelako erkidegoan. Eustaten azken datuen arabera, lehen aldiz, daude etxe bizitza gehiago. Pertsona bat bakarri bizi direnak, familiak edo pertsona bat baino gehiagokoak. Zer iruditzen zaizu datu hori? Enek isela eta, zer pentsago ematen da bena, ez? Eske, gaztik edana bakarri nahi dube. Leheno gure gazte denboran, 3 familitere bizi izen ziren, nahi etzitzetan olakoitokau, baina inguruen 3 familite bizi zirenagoa zin da. Oin gaztiken nola nahi deben bakardadie, dana bakarri nahi dube, eta orduan bakardadiekin bakutzebeak ikusi berdu hori. Orduan, zuk ikusten duzunagatik uste duzu, geroz eta jende gehiago dagoela bakarrik bizi dena. Bai gaztik eta bai zarrak. Ni petxesten du baietz. Bai, ez dakiz gaitxi, baina bai. Sí, hay más gente, claro. Antes vivíamos más... Jende gehiago dago noski, lehen familiak handiagoak ziren, seme-alaba gehiagorekin. Vivíamos todos en la misma casa. Denak etxe berean bizi ginen ezkondu arte. Bueno, igual, jendia naixo dau lehena urtetzea etxetik, eta bakarri bizitzea bere jakitzeko zean
bakarrik bizitzata, eta, bueno, ondo. Familiak etxea duken bitxartean, nire ustez ondo dago. Datu hori kontutan hartuta, bai, baina izango da nik uste igual jende nagusiago izango dela, porque gaztia nik ez ditut ikusten oin dio bakarrik bizitzen, ne ingurukua bintzat. Ni uste orain jende gitxiago bizi da. Gehien bat gaztearen inguruan. Igual, dago gastu gehiegi, orduan soldata dira gutxiago, gastuak gehiegi, orduan gazteak badaukagu zailtasun gehiago etxeren bat hartzeko edo bat inorekin bizitzeko. Baina zergatik bizi da gaur egun jende gehiago bakarrik? Gaurko saioan Javier Yanguas izango dugu bidelagun, emango dizkizugun datuak aztertzeko, horiek analizatzeko. Psikologian doktorea da bera, La Caixa Fundazioaren 3. adinekoen programaren zuzendari zientifikoa eta baita Aubixa Fundazioaren langilea ere. Eta bere esanetan, ematen ari den eraldaketa baten, azken hamarkadetan ematen ari den eraldaketa baten isla da, bakarrik bizi direnen kopuruak gora egitea. Transizio bat egiten ari da, gizarte komunitariotik nolabait esateko, gizarte individualistagoa. Batzuk esaten dute hori jaio zala Ronald Reagan garai hartan eta Margaret Thatcher garai hauetan, bakizu neoliberalismo jaio zenean, hor suposatzen da, hasi izan transizio bat, neoliberalismoarekin lotuta. Azkenean pertsona importanteagoa zen, taldea baino, komunitatea baino, transizio horretan gaude, eta datu hauek zera dirazten dute, gero eta individualistagoa gera, gehiago importatzen dala pertsonaren proiektua, pertsonaren garapena, gizartearen proiektua, gizartearen garapena baino. Eta hortan gaude, beste gizarteetan, bai Estatu Batuetan, bai Inglaterran, bai Alemanian, bai Japonen, bai Australia hori askoz nabariagoa da Euskal Herrian baina. Ez gara oso koskienteak izan diren, nik uste ez gaudela prestatutan, nire ustetan, ez? Begira orain adibidez, bibuneko belaunaldiak, 1957-tik 1963 artean jaio ziren pertsonak jubilatzean hasi dira eta pizkanaka jubilatuko dira, ez? Ni naiz belaunaldi horietakoa. Euskal Herrian gera 22%. Populazio guztiaren 20% inguru ez daukate seme-alabari. Ordun, jende asko sartuko da zartzaroaren eszenariotan babesi gabe, seme-alabari gabe. Ordun, asuntoa dela, guk gure zaintza antolatuta dago, ez bakarrik familiarekin lotuta, baizik eta zu babesa izango dezula, babesa, ez dakit oso babes handia, baina babesa mai bat izango dezula, zu bakarrik zuretzean bizitzeko, sikera dei bat egiteko gizarten laguntzaileari, eskatzeko medikoaren zita, edo nahi duzuna, ez? Etorriko da jende asko, ez daukatela babesa minimo hori. Eta orduan gure zerbitzu guztiak antolatuta daude, suposatzen dugulako babesa minimo hori izango dugula. Ulertzen? Eszenario berriak irekitzen ari dira, eta ez dakigula zer gertatuko den. Gipuzkoara etorrita ikusi dezagun bakarrik bizi diren horiek nolakoak diren. Gipuzkoan 95.000 pertsona inguru bizi dira bakarrik, horietatik 46,8 emakumezkoak dira, eta 43,2 gizonezkoak. Adinari dagokionez aldiz, ia erdiak 45,9-ik 65 urte baino gehiago ditu. Adina eta generoa biak uztartzen baditugu baina, deigarriak diren datuak topatuko ditugu. Hala, Gipuzkoan bakarrik bizi diren gizonezkoen kasuan, adintarte ugariena 45 eta 64 urte artekoa da. Lurralde historikoan bakarrik bizi diren gizonen 42,7 du adin hori. Adintarte horretan dago bakarrik bizi diren emakume Gipuzkoarren 25,6. Aldea beraz, bidatuen artean. Eta aldea baita ere kontrara egingo bagenu. Gipuzkoan bakarrik bizi diren emakumeen ia 60%, zehatzako esateko 58,8-ik 65 urte baino gehiago ditu. Adintarte horretan, datu hori erdira jaisten da gizonezkoen artean. 29,5 duelako
65 urte baino gehiago. 65 urtetik gorako jendea, normalean bizi diren bakarrik dira emakumeak. Hori garbi dago, hori betidanik izan da horrela. Lehen uste genuen faktore kulturalengatik, ez? Orain dela 20 urte edo 25 urte edo 40 urte, gizonok ez ginela gai, ez? Bakarrik bizitzeko, eguneroko ekintza hauek ezin dugu, bueno, ez genekiela nola egin, etzan gure ardura. Hori alde batetik nik uste hori jarraitzen dula, ez? Nik uste badago beste faktore bat eta da osasuna, ez? Azkenean gizonok lehenago hiltzen gera, emakumeak baino, eta gainera nik uste badago beste faktor kulturala, ez? Eta hori bakardadean lan egiten dugunok hori garbi daukago, ez? Emakumeek aguantatzen dutela hobeto. Bakarrik bizitzea gizonak baino. Azkenean gizonok daukagu behar dugu erlazio naiz eta instrumentala izan, gehiago behar dugu, edo gehiago nozitzen dugu ez izatea erlazio hauek, ez? Nik uste emakumeak dira gu baino kapazagoak nolabait bakardadean bizitzeko eta bakarrik bizitzeko gizonak baino. Hori bibliografia zientifikoan hori garbi azaltzen da. Orain arte bakarrik bizi direnen inguruko datuak eman dizkizuegu, goazen orain datu horiei aurpegia jartzera. Gure gaurko protagonista oñatiarra da, gizonezkoa, 39 urte ditu eta 10 inguru darama bakarrik bizi izaten. Kaixo Aratz, bagatoz, erreportaje grabatzera. Aurrera, pasau. Gaur, zure esperientzian oinarrituta, bakarrik bizitzaren inguruan eta bakarrik sentitzaren inguruan hitz egingo dugu. Zu zeu, noiztik bizi zara bakarrik? Pentsaiten egon nahi segun honditzen eta ja 10 bat urte noia. Bakarrik bizitzera torren nintzenetik eta egiz esan oso azkar pasaitza denporia eta 10 bat. Zer esango zenuke dela bakarrik bizitzea? Bueno, nire kasuan autu bat izan da. Aukera hori sortu zen, ni bizi naiz nire betiko etxi izan den eraikin honetan, urte batzutan gurasuak inbestetxe batera joan ginen, eta gero momentu egin esaten etxe hontara torteko, eta niretzat autu bat izan da bakardadia, edo bakarri bizitzea hau izan da. Ze alde positibo eta alde negatibo esango zenituzke dituela? Positiboa askatasuna. Azkenean, zure espazioan zauz, zuk dominatzen da zure etxia zure erara, eta askatasun puntu hori, ez? Inorrez dagoela zure inguruan, zuri gauzak zela egiten dian, edo zela inbidian esateko. Eta gero, alde txarra, zalantza barik, ondo ez zauzenean, bizitzan gora berak egoten dira, eta ondo ez zauzenean bakarrik egotea ez da zamgore izaten. Nire kasuan gainera, urte askotan etxetik lan nahi neben, eta koinzidioen horrek momentu komplikau pertsonal batekin, eta momentu horrek dira zaienak, ez? Norbera ondo ez dagoenean, eta bakarrik zauzenean, azkenean bakardade hori sentitzen da naiz, eta bakarrik ez egon zatik familia bakotzu, lagunak bakotzu, baina momentu horrek dira zaienak niretzat. Eta zure inguruan bada beste norbait zure egoera berdinean aurkitzen dena? Bai, esango neke baiet, asko ez, gisa orokorrian nire inguruan bentzete bakarrik bizidan jente gutxi dauela, bakarren bate egongo da, baina bai, esango neke ez dauela oso orokortua. Normalia bentzete hemen oinatin eta gure inguruan esango neke gehienak familia ereduan bizi diala, edo gurasuakin, edo bikotiakin, edo seme-alabekin. Eta esango zenuke gaur egun ohitura gehiago dagoela bakarrik bizitzera joateko lehen baino, lehengo garaietan alderatuta? Baiet, uste dut baiet, esango neke baiet. Lehen oso familia eredu oso ondixak zian, familia eredu hori mantentzen da, baina gisa gaur egungo familiak ez diala lehengo moduko ondixak, eta hori mantentzen dan arren, uste dut autu pertsonalatik, edo badauela askatasun edo aukera gehiago bakarrik bizitzeko, eta niretzat bai daule baino gehiago. Desberdina da bakarrik bizitzea edo bakarrik sentitzea, ez? Esango zenuke bakarrik
sentitzea gizartean arazo bat dela? Bai. Gaur egun arazo mentala gerozta gehiago entzuten dira, eta bakardadia esango neke zoritxarrez gerozta gehiago dauela. Uste dugu oso konektauta eta oso inguratuta bizigariela, baina gero gure eguneroko jarduera hortan begiraketa zein jan gure bizitza oso lanaren arabera bai, eta pertsonalitatearen arabera, baina gero gure mugikorretan eta bizitza asko egiten du, eta horrek emuten dau askatasun sensazio faltzo bat, zati zure mugikorrakin, eta gero neri pasabitzat, ondoen egunetan, zure mobian zauz, eta uste zu jentia inguruan dakotzula, baina gero benetan zure etxeko lau paretekin zauz momentu ero berbetan, ez? Eta zentzu hortan, ez da zamurra olako egoerak, eta nik ustot, zoritxarrez, gero ez da joera ondixago dauela, bakardadera eta osasun mentaleko arazo honetara. Zuk zeuk nola bizi izan duzu bakardadea? Nik bakarrik egizia esan, enai sentiu, ondoen eguenean, bai sentitzen dozula olako bakardade puntu bat, momentu baten bestot eduki ingurukoen falta hori, baina, esan dakoa, azkenean ordu asko emuten dozu bakarrik bizizarenean, etxean lan egiten dozunean kontaktu gutxiak gotzu zure lankideakin, eta zentzu hortan hori izan zaiena igual, ez? Lau pareta honeik askotan ito egiten dutzuela. Biharra dakotzu kanpora urteteko eta adioz pandemia esan, ez? Egoera komplikau hori, ezin zinela eroso mobiu, ezin zinela asko harremandu ingurukoekin, eta hori izan zen igual momentu zaiena, baina hortu behika zilen da, eta gero nik uste pertsona momen asko hasi izan daizela 10 urte honetan, bakarrik bizitzen, zatik norberan burua asko zauketan da. Eta zentzu hortan oso aberazgarritza da, bakarrik bizitzea. Bakarrik bizitzera doan norbaiti, zein aholku emango zenioke? Aholku bat emuteatik izango zen, seguru eukitea gure dauzuela. Zatik, gero, bakarrik bizitzea oso polita da, gauza askotarako, baina gauza batzuk negatiboak dako. Eta seguru baldima, automoan baldima da, aurrera iteko gomendia mongoneka inungo dudabarik. Baina ez fateko bakarrik bizitzea, kanpoko presio bateatik, edo barrutik sentitzen duzun zerbait izan daizela erabaki hori. Eta aipatu duzuna ere bada garrantzitsua, etxean bakarrik egon arren, kanpoan babes hori sentitzea, ez? Zuri hori oso lagungarria egin zaizula. Bai. Azkenean hori da bakarrik ez egotea, ez? Nahiz eta bakarrik bizi, azkenean autu bada, baina zuk bakitzu bakarrik ez dauzela, inguru ondakotzuelako zure familia, lagunak eta zentzu hortan oso desberdina da. Bakardadia, bakarrik sentiu edo bakarrik bizi, ez? Ez dago inungo, zu bakarrik bizi altzara, baina inundik inora ez dauz bakarrik. Baina bestalde, autua ez den bakardade hori, ez da horren polita, ez? Galtzen ditugu agian alde positiboak, ez? Autua ez danen eta egoera bat delako edo beste egoera bat delako, bizitzak bakartasun hortara eraman zaituenean, ez? Bai, nik uste da hori beste gauza dela. Ez da nire kasua, baina hori desente gogorragoa izan bida. Zure autua ez danean eta bizitzako egoera X bateatik bakarrik gelditu zarienean etxe bizitza baten hori gogorra izan bida. Hori gogorra izan bida eta horri aurre egitea ez da samurra izan behar. Zaten dut, ez da lan nire kasua, baina bizi izan dut, familia nolako egoerak eta norberak ez da baina gura bakarrik egon etxe baten bakarrik egotea oso gogorra da. Eta 10 urte hauen ostean, bizi izan duzun esperientziaren ostean, zure burua etorkizunean nola ikusten duzu? Ez dakit zatik hori da bide honek erakutsi doztena, ez? Hainbeste gauza aldaketan dira eta hainbeste gauza pasau dira 10 urte honetan, pandemia bat arteko, oin itzala lixa ondanean bebai, ez da? Bendala aste batzuk, sentitzen zara hain indefenso eta ez dakitzu bakarrik bizizarienean, zela aurre egin, nun dauz nire txekuak, nun dauz nire ingurukoak, ezin ez konekta inokin, zinot berba egin inokin. Ez dakit nun ikusten nahi zen. Egisa ni pertsona oso familiarra naizela eta gustoko izaten. Familia bat eraikitzea, bikotian, ez dakit, seme alabakin igual etorkizun baten, baina
hain aldakorra gunerokoa eta hainbeste gauza pasatzen dira bizitza honetan ez dakitela. Bakarrik jarraiketia aukera bat izan leken, bueno, zatik ez, 10 urten daia bakarrik bizitzea, baina, bueno, uste dut familixako pertsona gana izela eta bai gustako esaten. Berriro bueltaitea eredu tradizional horreitako batetara. Zuk esan duzun bezala, hori denborak esango du, eta etorri dadila, etorri behar dena, ez? Beraz, mila esker Aratz, gurekin zure esperientzia eta zure iritzia konpartitzagatik, eta beste bat arte. Oso ondo, eskerrik asko zuei. Entzun berri dugun moduan, bakarrik bizitzeaz gain, bakarrik sentitzeaz nahiez eta bakarrik sentitzeaz ere galdetu dio Sara Arantzek Aratz Losadari. Eta guk ere, ari horri tiratuko diogu datozen minutuetan. Izan ere, ONCE eta AXA fundazioek egindako Euskal Autonomia Erkidegoko bakardade ez hautatuaren barometroaren arabera, erkidegoko biztanleen 14,5% bakardade ez hautatua, nahi ez duen bakardadea, sentitzen du gaur egun. Bakardadea konprenditzeko edo ulertzeko, ebaluaketa bat egiten dugu, gu falta botatzen dugu pertsonak, eta hori litzateke dimentsio bat, baina nik uste badaudela beste dimentsio batzuk, ez? Gu gera giza animaliak, animale soziales erdero esaten dana, ez? Eta orduan jendea behar dugu eta behar dugu harremanak gure barruan sentitzen ditugun sentimentuak nolabait baretzeko, ez? Orduan, behar dugu jendea komunikatzeko, behar dugu jendea hitz egiteko. Askotan hitz egitea ez dela bakarrik, behar dugu jendea sakonki hitz egiteko, edo behar dugu jendea sexua edukitzeko, edo behar dugu jendea proiektuak egiteko, edo bakizu azkenean gu sentitzen dugu desio hori, nahia hori, sentitzen dugu behar dugula, ez? Bakardadea ere lotuta dago zenbait sentimentu desberdinekin, ez? Askotan tristeziarekin lotuta dago, baina askotan lotuta dago vulnerabilitatearekin edo fragiltasunarekin, edo lotza, edo azkenean gu sentitzen dugu lotza hori edo sentitzen dugu, ez dakit vulnerablea sentitzen gera, eta orduan vulnerable sentimentu hori egiten gaituna da bakarrik sentitzea. Baita ere, bakardadea ondo ulertzeko lotuta dago bizitzarekin eta bizi proiektuarekin. Jubilatzen gera, ez? Gaur da gure azken eguna lanian, enpresan, eta bihar bizi berri bat hasi behar dugula, ez? Orduan, ze aldatu behar dugu gure bizi proiektua. Bizi berri honi sentidua bilatu behar dugu. Askotan bakardadea lotuta dago bizi sentiduarekin. Ez dago prezipitante bat, ez? Askotan sentitzen dugu gure baitan dagoelako. Eta nik uste hori importantea da, ulertu behar degula eta onartu behar degula bakardadea gurekin dagola. Ezin degula gutatik, gure gandik atera. Ulertzen, bizi behar dugu, eta nik uste tortarako jabetu behar gera, eta nolabait jakin behar dugu nola kudeatu sentimentu hori, ez? Hautatua ez den bakardadea, gura ez den bakardadea sentitu duzu inoiz? Hola bakardadi ez de sentidu. Momentu sondik pentsau dauketan edadikin ez de bakardadi sentiu, porque beti apoiaute berrestute honaiz alabakin. Así que... Ez dut uste. Bai, noiz bai. Bueno, igual bai, ez dakit. Ontxe ez daukatola momentu bat bakarri sentidu naizena, baina igual bai egon da, ez dakit. Ez, niz momentu honetan ez. Igual agian iraganean bakarri balin badagoen, bai. Nik esango nuke ezetz, baina galdera zaila, bai. Euskal Autonomia Erkidegoan 43,9% pertsonak bakardadea sentitu dute iraganean edo sentitzen dute gaur egun. Zer iruditzen zaizu datu hori? Baleike, zatigen, segun ze bizimoru mandezu, nola zeure, nola moldauzean, ingurukuekin, danakin, horrek asko esan nahi du. Zeure nola moldauzean, eta nahi inguruen danak ona tokasatxit, hola, bai, teneure izen naiz, bueno,
saltzera samarra. Bakarri bizi diren batzuk ere jente mordoakin bizi die eta bakarrik bai sentitzen da. Datu altua dela, 43 asko da. Bai. Matxarra, da ia da 43%. Da ia ez da erdisa, baina ez hori txarra da. Supongo que será cierta y... Pentsatzen dut egia izango dela, banantzeagatik, alargun geratzeagatik. O viudo, sí. Pixkat penia, azkenean asko laguntzen dago gaizki zainian bate eukitzea, eta gaina bakarri sentitze bali masa, ondikan gaizkixo sentiko za, orduan pena bada. Gaur egun beraz, erkidegoko biztanleen 14,5% bakardade ez hautatua sentitzen du. Baina izan gaur egun edo izan iraganean, erkidegoko biztanleen 43,9% izan du sentimendu hori. Generoaren eta adinaren arabera 2024ko barometroak dio, emakumezkoek gizonezkoek baino gehiago sentitzen dutela eta bakardade ez hautatuaren sentimentua gazten artean dela ugariagoa, 23,2% sentitzen du. Bakardade ez hautatua sentitzea eta bakarrik bizi izatea erlazionatuta egon daitezke, bakarrik bizi direnen 26% sentimentu hori duelako, datu orokorra baino handiagoa da kopurua. Baina Javier Yanguasek zehaztutakoaren arabera bakarrik bizi izateak ez du derrigorrez esan nahi bakardade sentimentua izan behar denik, ez da kontrara ere. Eta gainera, bakardade ez hautatuak osasunean ere izan ditzake ondorioak. Gogoratzen naiz orain dela, igual 10 urte, 12 urte, The Guardian periodikoan irakurri nun bakardadea gehiago hiltzen da, erretzea, 15 zigarrillo erretzea baino. Titular horrekin, artikulo bat zetorren, azkenean, artikulo horretan azaltzen ziren bakardadeak dituen eraginak gure osasunean. Oso ondo ezagutzen dugu hori. Adibidez, Alzheimerrekin lotuta dago bakardadea, minbiziarekin lotuta dago bakardadea, gaixotasun kardiobaskularrarekin lotuta dago bakardadea, lotuta dago sistema immunitarioko gaixotasunarekin, lotuta dago zure bizi kalitatearekin, lotuta dago patologia psikiatrikoarekin, eta jende asko, nik uste azkenean dirua kostatzen da osasun sistemari nolabait. Sufrimendua eragin aparte, hori azkenean transformatu daiteke eta dirua kostatzen da, ez? Horregatik nik uste oso importantea dela plangintzak edukitzea eta planak edukitzea jendea izan dela gai, ez? Bere bakardadea kudeatzeko. Eta baita ere, behar dugu ez bakarrik ikustea bakardaren dimentsio pertsonala, baizik eta netzat oso importantea da bakardadearen dimentsio komunitarioa. Askotan bakarrik inbertsioak egiten ditugu etxeetan, ez? Gauza, ez dakit, fisikoak direnetan, ez? Nik uste inbertsioa egin behar dugu gure dinamika komunitarioak eta gure harremanak gure herrietan eta gure komunitatean sendotzeko. Eta zentzu horretan, gure gaurko azken datua ere izan ere biztanleen 92,8% dio, bakardade ez hautatua lehentasuna izan beharko litzatekela administrazio publikoentzat. Eta badira, dagoeneko lanean dabiltzan erakundeak, Gipuzkoako Foru Aldundiak adibidez, Ariak izeneko estrategia du martxan nahi ez diren bakardadeak prebenitzeko. Eta estrategia horren barruan, Debagoineko udal guztien parte hartzearekin, Debagoina ehuntzen izeneko ekimena ari dira lantzen. Hasi ginen, proiektu desberdinak nolabait lantzen, eztabaidatzen eskualdeko zinegotzixok, eta nolabait maigaineratu gituen, eskualdien herri guztisek amankomunien ditugun hainbat ardura. Eta ardura horritako bat, eta maigaineratu zan ezen zan bakardadearen gaia. Debagoiena ehuntzen nolabait garatzen hasi nien zinegotziok ez nundik zer, zan ginen, proiektu bat behar dugu, baina lehenengo urrats bat behar dugu, eta da diagnosi bat behar dugu. Bakardadearen diagnosiarik ez daukagu, datu zehatzik ez dago herrixetan. Gizarte zerbitzuek euki aldauiena, baina oso esku hartze eta zehatzengatik, baina orokorrian,
askotan gainera jotzen dugu bakardadea eta lehenengo gauza bururatzen jakuna da pertsona helduak, nausixak, baina nun dauz aurrak, nun dauz gaztiak. Bakardadeak ez dauko jabetza esklusiboa, adin batetan. Hori guztia behar genuen aterrizatu, datuak bildu, eta lehenengo urratxo moduan, bagabitz nolabait diagnosia hori lantzen, ezta? Galdetegi bat egingo dugu, elkarrizketak egingo ditugu baita pertsona konkretuekin, baina gero herritarrei be helarazi gure dotzagu galdetegi bat. Eta gure dugu galdetegi hori ahalik eta modu zintzuenean erantzutia. Eta bere biziko garrantzia dauke herritarren parte hartzea benetan bakardade hori irudikatu gure baldin badugu, bakardadearen mapa osatu gure badugu, eta hor dauzen beharrei erantzun egokixak eta ekintza egokixak sortu eta garatu eta egikaritu gure baditugu. Adi egongo gara, Debagoina ehuntzen izeneko ekimen horrek ematen dituen fruituei. Heldu gara gure gaurko ibilbidearen bukaerara eta ikusitakoak ikusita esan genezake bakardade ez hautatua dela egungo gizarteak dituen erronketako bat. Askotan isilan egoten dena, baina heltzea komeni dena. Hurrengora arte.